Bideo honetan karaktere estiloa nola eman ikasiko dugu. Hortarako bi modu nagusi daude. Lehena, orri nagusiko tresna barra honetan topatuko ditugu zenbait aukera erabilienak, eta bestetik menu nagusian formatu atalaren barruan, karakterea azpi atalean, hor klik eginda leiho berri bat irikiko dugu eta aukera gehiago izango ditugu. Lehenik eta behin orri nagusiko aukerak aztertuko ditugu eta ondoren beste aukerak ikusiko ditugu. Lehen gauza testu aukeratzea izango da, formatua eman nahi diogun testua aukeratzea da. Lehenengo aukeretakoa testuaren itxura aldatzea izango da. Hemen ikusten duzue, mota asko daudela eta mota bakoitza aukeratu ezkero nola ikusiko litzateken ere aukeratu daiteke. Adibidez, hau aukeratuko dut. Bigarrengoan letra tamaina aukeratu dezakegu. Hirugarrenak letra hau lodia jartzen du edo indarra ematen dio, beltzagoa jartzen du. I honekin etzana jarriko dugu. Ua aukeratzea dugu azpimarratu egingo du, azpian marra soil bat jarrita. Eta laugarren aukera honekin marratu egingo dugu, erdian marra bat jarrita. Horrengoz marratuak enduko diot. Urrengo bi aukeretako irudia neko esanguratsua da, baina adibidez matematika eta fisika erabili ditzakegu. Formula matematiko bat edo ekuazio bat idatzi nahi badugu. Eta, kasu honetan, bi hau berbi izaten nahi badugu, bi hau aukeratuko dugu, eta hor sakatuko dugu. Horrela, bi hori goran eta txikiago jarriko luke. Berdina gertatzeko zen urrungo aukerarekin. Uraren formula kimikoa jarri nahi badugu, adibidez, bi hau txikiagoa izaten nahiko genuke eta azpian, berdez, azpi indize bezala jarriko genuke. Urrungo aukera horrengo saltatu egingo dugu, eta azken bi aukerak hau dira. Lehenak, letren edo testuaren kolore aldatuko luke. Adibidez, hau aukeratu eta hor dagoen kolore emate badugu, urdina jarriko dugu. Eta fletxitari emate badiogu, kolore gehiago ditugu aukeratzeko. Eta urrungo aukera, nabarmentzeko aukera da. Nabarmendu esan nahi du, errotulagailu fosforito batekin gainetik egingo banio bezala. Adibidez, aukeratuko dut beste kolore bat, eta ikusten duzu, atzean kolore aldatuko diola. Hori alde nagusiko aukerei dagokienez. Orain, beste aukera guztiak ikusteko, adibidez, lazkau txiki aukeratuko dut, eta formatua karaktere atalera joango naiz. Hemen, lehen fitxan letra tipoa dugu. Lehen aipatu ditugun, letra familia, estiloa eta tamaina aldatzeko aukera dago hemen. Ikusten baduzue, hemen tamaina aldatzen badiot, hemen azpian ikusiko dira aldaketak. Adibidez, 14 jartzen badut, eta lodia jartzen badut ere, hor ikusten da aldaketa. Berdina gertatzen da beste fitxa guztietan ere. Letra kolorea, pantalla printzipaleko berdina izango zen, baina hemendik ere egin daiteke. Adibidez aukeratzen badut, letra hori gorria jarri ezaket. Testua apaingarri dagokienez, goi marratzea eta azpi marratzea dago. Hirurak oso antzekoa dira. Pantalla printzipalean, normal azpi marratzeko aukera zegoen, hau da, marra soil bat egitekoa, hemen ikusten den bezala, baina askoz ere aukera gehiago daude. Adibidez, marratxoak nahi baditut, edo uin lodi bat nahi badut, edo aukera asko daude. Berdina gertatzen da goi marratzean, eta marratuan aukera gutxiago daude, baino antzeko aukerak ere badaude. Egin dezaketan beste gauza bada, letra kolorea gorria izatea, baino azpi marratzea adibidez beste kolore bateko. Adibidez, berde aukeratuko. Hitzez hitz aukeratzen badut, tarteko azpimarra hori kendu egiten du. Efektuei dagokienez, lehen atalean maiuskula eta minuskula atala dago. Maiuskula jartzen badut, dena maiuskulara pasako du. Minuskulara jartzen badut, dena minuskula zidatzeko du. Titulua jartzen badut, letra bakoitzeko lehen letra maiuskulaz eta beste guztia minuskulaz jarriko du. Eta azkenik maiuskula txikia jartzen dut, maiuskulak izango dira, baina tamaino txikiagokoak. Erliebeari dagokionez, bi aukera daude, biak oso antzekoak. Erliebedun aukeratzen dut, ikusten duzu erliebe efektu ematen diola, eta grabatuak ere antzeko efektu ematen dio. Hemen beste lau aukera ditugu, adibidez eskema aukerak ere beste efektu berezi hori ematen dio, eta itzalak itzal moduko efektu bat ematen dio testuari. Keinukariak adibidez, efektu egiten du, hemen ezin da ikusi, baina ados ematen badiogu, ikusiko duzuen nola testua segundu batzuetan joan eta etorri egiten den. Honek, logikoa da bezala, imprimetzeko garaian ez du balio, baina segun eta zelan egin behar dugun, ondo etorri egiteke. Berriro ere,
aukera hauetara joango naiz, eta kokagunea daukagu. Kokaguneen artean, goi indiza eta azpi indiza. Lehen aipatutako berdinak dira, baino hemen letraren tamaina relatibo eta aldatzeko aukera dugu. Eta bigarren aukera biraketa edo eskala. 80 gradu biratu nahi badugu, edo 270 gradu. Testua aukeratuko dut, aukeratzaztu zait. Eta zer ikusiko genuke, 80 gradu biratzen badut, horrela ikusiko litzateke. Ez litzateke lehenengo letra goran egongo eta besteak azpian, baizik eta biratu, rotatu egingo gara zela, vale? Aukera hauekin jarraituz, hiperesteka daude. Hiperestekan artean, adibidez, lazkau txikiren gainean klik egiterakoan, berria.eus irekitzeko aukera izango litzateke. Eta beste aukera bat, arakatu botoia sakatza da. Arakatu botoia sakatzen badugu, gure ordenagailuko beste dokumentu bat irekitzeko aukera genuke. Adibidez, beste bideo baten erabiltako orrialde estiloak dokumentua aukeratuko genuke. Orduan, klik egiterakoan, honen gainean, dokumentu hori irekiko luke. Kontrol eta klik. Ikusten duzue, beste eriketa, edo beste dokumentu ireki duela. Edozin dokumentu ireki dezak ez du zertan LibreOfficeko dokumentu bat izan behar, esteka bada, hiperesteka bat. Jarraitzen badugu, hemen nabarmentzea dago. Nabarmentzea, beste horriko berdina da, baina hemen jartzen du aurretikan zer dagoen eta gu zer aukeratu dugu. Baina, berdina da. Adibidez, berdez nabarmendu nahi badut, berdea agertuko da, eta orain beste kolore batera nabarmendu nahi badut, aurrekoa zein den esaten dit, guk aldaketa txiki bat egin nahi badugu, edo zer gauza, konparatzeko bata eta bestea. Eta azken fitxan, ertzak ditugu. Ertzek taula antzeko efektu bat egiten dute, baina ez dira egokiak taula egiteko. Hau beste kontzeptua da. Lehenik eta bain aukeratu behar dugu, zen motatako ertza nahi dugun. Honekin, 4 ertzak aukeratuko ditugu, honekin eskuina eta ezkerra, goran eta erberan, ezkerra bakarrik, eta hemen bertan klik eginda ere aldatzen dira guk ze ertza aukeratu nahi du. Adibidez 3 horiek jarriko ditut, eta gainera goiko ertza, estiloa, marra bikoitz bat nahi dut, eta nahiko lodiagoa, eta gainera beste kolore bateko. Adibidez, morea. Ikusten duzu beti bertan agertzen dela nola ikusiko litzateke. Betegarria da, testua eta marraren artean ze espazio utzi nahi dugun. Eta azkenik, itzal estiloa, taula horren edo ertz horren itzala nolako izaten nahi dugun. Lehenengoak ez du itzalik, bigarnean itzala beran eta eskuinean dago, hemen ikusten duzu aukera ezberdinak. Beran eta eskuinean eta kolore naranjako itzbalua sortu nahi badugu, ze distantziatara aukeratu, eta ados ematen badiogu, ikusiko duzuen nola azpian itzal naranja bat sortu duen. Lehen saltatu dudan propietate bat edo aukera bat oso garrantzitsua, eta hau da, formatua garbitzeko aukera. Bertan testu guzti aukeratu eta horri ematen badiogu, hasieran zegoen bezala utziko. Hori oso interesgarria da, formatu desegokian kopiatu dugun testu bat baldin badugu, edo atzera bueltatu nahi badugu. Besterik gabe, hau dira karakterekin lotutako aukera garrantzitsuenak, interesgarria izango zela esperat. Ondo izan.